Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi eta ongetorri abenduaren 18ko saiora. Hemendik 7 egunetara, aste bat barru, Olentzero hurbilduko da Iruin herrira eta Nafarroako edo Euskal Herriko herri guztietara, herri eta hiri. Gaur motorrak berotuko ditugu, Olentzero ezagututako neska baten kontakizune ezagutuko dugulako elkarrizketaren tartean. Josu Mendia izango da ipuin kontalaria, baina esan bezala ipuina baino gehiago kontakizun bat da bai, baina bizipen bati buruz. Gero ikusiko dugu zer kontatzen digun Josu Mendiak. Hori baino lehen betikoa, Iruin herriko albisteak, efemerideak, egunkarietako azalak eta bar, has gaitezen. Goazen gaurko efemerideekin. 20. mendeko 60ko hamarkadara joango gara lehendabizi. 1969an Britainia Handian heriotza zigorra deuseztatu zen. Ia 30 urte geroago 1987an Japonian bestalde Porigoni buruzko Pokemon telesailako kapituluak epilepsia eragin zuen hainbat umeengan. Zehazki kapitulu edo atal horretako dizdira urdin eta gorri azkarren irudi jarraiek. Arratsaldeon, hauek dira gaurko titularrak. Bestelako argiak 3. bideoarte erakustaldiaren baitan 1975 eta 2017 urteen artean egindako 9 herrialdeetako 19 bideo sorkuntza Iruñeko 8 txokoetan proiektatuko dira. Osasun departamentuak kolesterolaren kontrako sendagaiak hartzen dituzten 75 urtetik gorako 9.000 pertsonei azterketa egiteko programa martxan jarri du. Nafarroako LGTBI+ pertsonek erantzun ona hauteman dute administrazioarekiko harremanetan, baina diskriminazioa nabaritzen dute oraindik beste gizarte esparru batzuetan. Nafarroko gobernuak oposaketa deitu du atezainaren 24 plaza hornitzeko. Eskaerak urtarrilaren 16 bitarte aurkeztu daitezke. Probak 2019ko maiatzean hastea aurreikusten da. Laukoak gehiengoa galduko luke parlamenturako egindako barometroaren arabera. Volkswagenek 320.227 auto ekoitzi nahi ditu 2019 urtean landabenen. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarrara joko dugu. Lerroburu nagusian, 1.500 poliziek, guardia zibilek eta mosoek Bartzelona blindatuko dute ministroen kontseiurako. Azaleko argazkiak atzoko berri bati egiten dio erreferentzia. Laura Luelmo gaztearen gorputzaren aurkikuntzari. Azpian izenburuak hurrengoa dio. Laura Luelmoren gorpuzkiak aurkitu egin dira. Diario de Notiziasen txanda. Lerroburu nagusian hurrengoa ipini dute. Hezkuntzak 3.500 irakasle interino baino gehiagoren lan kontratuak egonkortzea proposatzen du. Azaleko irudian landabeneko Volkswagen lantegia ageri da. Titularrak hau dio. Volkswagenek bere historiako ekoizpenik onena izango du. Gara egunkarian, titular hau nabarmentzen da. Parisen akusatuak izandako hainbat pertsonek armagabetzea lortzeko egindako lana errebindikatzen dute.
Azaleko argazkiak Alaves eta Atletiken arteko partiduaren momentu bat erakusten du, inor pozik biak konforme 0-0 izenburupean. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu. Asteko Berria egunkarian hau ageri da. Goikaldean iskin batean eskuinean, Michel Lakuntza proposatu dute elaren idazkari izateko, Adolfo Muñozen ordez, hori ekonomiari dagokionez. Horren azpian, lerroburu nagusian, inguru txiroetan bizi direnek buruko gaitz eta obesitate tasa handiagoa dute esaten duen lerroburua daukagu. Horren ondoan ezkerrean, onintza enbeita ageri da lortutako txapelarekin. Bere hitzek osatzen dute izenburua. Esango nuke nire bidea topatu dudala, badakit zer esan nahi dudan. Alboan edo beherago barkatu, iskin batetan, horren azpian, izan ere, desarmatzea sustatu zutela deklaratu dute 5 auzipetuk Parisen dioen berria agertzen da. Eta amaitzeko zutabetxo batetan beste 3 eduki. Lehendabizikoan, PSEek ez du ontzat jo bizikidetza eta memoria lantaldeak ondorio gisa taxutu duen dokumentua. Horren azpian, Mariela Castroren esaldi bat paratu dute, Kubako diputatua eta Tenexeko zuzendaria. Kapitalismora goazela diote, baina demokrazia sozialista indartzen ari gara. Eta horren azpian iritzi artikulu bat Carme Porta Abaden eskutik, bisita bat más de Enriquera. Amaitzeko Euskal Herria Erratiko webgunean hurrengoa ipini dute. Michel Lakuntzak ordezkatuko du Txiki Muñoz elako idazkaritza nagusian. Eta ondoan beste 2 berri, kaleak eta harresiak zinema pantaila bihurtuko dira bestelako argiak bideoarte jaialdian. Azpian bukatzeko ordain eta aitorpen pertsonalaren adierazpena eman diete 36ko biktimei. Egin dezagun aurrera Iruñerriko agendarekin. Gaur eta abenduaren 30 arte Milagrosako zibiboxean edo Arrosadiako zibiboxean, beraiek emakumezkoak Iruñeko historian erakusketa ikusgai izango da, sarrera libre. Bestalde gaur arratsaldeko 6etan San Francisco liburutegian, umeek ipuin kontalari batez disfrutatzeko aukere izango dute, sarrera libre. Ez bakarrik San Franciscon, baita San Pedroko liburutegian ere, gaur arratsaldeko 6etan, ipuin kontalari bat eskainiko zaie aurrei, sarrera libre. Ordu bat geroago gaur arratsaldeko 7etan Mendillorriko zibiboxean, ikusi entzun eta txalotu zikloaren baitan Goodbye Lenin pelikula proiektatuko da. Doakoa izango da ekintza, baina gonbidapena eskuratu beharko da aldez aurretik. Horretarako arratsaldeko 6etatik aurrera gerturatu Mendillorriko zibiboxera eta doan emango zaizue. Amaitzeko gaur ordu berean arratsaldeko 7etan Katakraken liburu aurkezpen bat euskeraz. Euskal Herriko historia irudiztatua izenburupean, Joseba Asiron eta Martin Altzueta han izango dira, egileak alegia. Gaur zerua tarteka lainotxu egongo da, goizean lainoak ugaritu eta zerua lainotxu edo oso lainotxu geratuko da. Egunaren 2. partean hemenka euri txikia botako du. Hego osagaiko haize bizi ebiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Arratsalde gauean autu egingo da. Temperatura maksimoek berdin segituko dute, baliteke zenbait tokitan izotz txiki egitea. Asteazken goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zerua lainotxu egongo da. Zaparrada txikia botako ditu zenbait tokitan ertainak. Probabilitate handiagoarekin egunaren 2. partean. Hego-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogor batzuekin. Arratsaldean hego-mendebaldera aldatuko da. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko da. Zenbait tokitan izotz txiki egin dezake.
Iruñerriko berriekin jarraituko dugu. Lehendabizi ea ze nolako berriak ditugun Burlatan. Burlatan egu berriak ospatzeko urtarrilaren 6an hainbat opari banatuko dira eskaintzen eta zozketa baten bitartez. Gau bat zuhaitz etxola batetan irabazi ahalko da, zozketa horren bidez. La Campana deritzon Facebookean sartuz eta parte hartuz gero. Han informazio eta xehetasun guztiak aurkitu ditzazkezue. Burlata alde batera utziz, pasa gaitezen orain Berriobitiko albisteetara. Berriobeitin gabonak ospatzeko jarduera eta ekitaldiez betetako agenda edo programa prestatu dute. Bihar esate baterako abenduak 19, arratsaldeko 6:30 Orreaga Musika Eskolak kontzertua eskainiko du Maria de Maeztu Musika Eskolan, zentro horretan. Egitaragua asko zabalagoa da, urtarrilaren 5 arte ekintzaz berdinak burutuko direlako. Nabarmentzekoa da Mari Domingiren bisita abenduaren 22an Anezkarren eta Olentzeroari dagokionez abenduaren 23an Aizuain, Berriosuso, Larrageta eta Artikan izango da. Izan ere, egun bat geroago abenduaren 24an Artikara itzule egingo da menditik arratsaldeko 6etan Euskal Herriko etxe guztietara joan baino lehen. Horraino Berriobeitiri dagokionez, goazen orain Orkoienera. Bihar abenduaren 19an asteazkenarekin ekintza ekonomikoen gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea akitu egingo da. Hortaz, bihartik aurrera, abenduaren 19tik aurrera, ez baldin bada ordainketarik egin, gainkargu bat aplikatuko da eta premiamendu bitartez burutu egingo da aipatutako ordainketa hori. Epe gehiago, kasu honetan egu berrietan gauzatuko den aurrendako hiri kanpamenduetan apuntatzeko. Abenduaren 24tik 31ra bitarte burutuko da eta urtarrilaren 2tik 4. Bazkideek izena emateko azkenengo eguna gaur zen. Orain bazkideak ez diren hoiek gauzatu ahalko dute matrikula. Zehazki abenduaren 19tik bihartik, hau da, aurrera. Xehetasunak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Izan ere, urtarrila hortxe daukagu, hurbiltzen ari da, eta urte berrian 2019 urtean pentsatzeko garaia heldu egin da. Orkoienen 2019ko lehendabiziko 3 hilabetea prestatzen dabiltzate eta horren ondorioz edo hori dela eta urtarrilaren 8an hasiko den igeriketa ikastaroan apuntatzeko epea irekita dagoia da. Abenduaren 24 arte aukera dago apuntatzeko. Bukatzeko urtarrilaren 7tik eta urte bateko denboran Mendikur Kirol espazioko kafetegia kudeatzeko aukera dago. Eskakizunak eta beharrezkoak diren dokumentuak abenduaren 21 arte aurkeztu daitezke eta guztiak zintzilikatutak daude udalaren webgunean. Hor ere informazio guztia aurkitu daiteke. Hori da guztia Orkoienen. Amaitu ditzagun Iruñerriko albiste hauek Iruñeko berriekin. Ostegunerako udalak ekoparkearen proiektua ezagutzeko Arantzadira abiatuko diren 2 bisita antolatu ditu, 2 irtenaldi. Espazioaren etorkizunari buruzko azalpenak eskainiko dira Mikel Baztanen eskutik. Hots, hiriko lorategien udal arduradunaren eskutik. Goizez eta arratsaldez burutuko dira txango hoiek. Doako ekintza da, baina aldez aurretik apuntatzea beharrezkoa da. Tokiak mugatuak direlako, 60 pertsonek hartu dezakete parte. Izen emate hori participa.pamplona.es webgunearen bidez gauzatu daiteke. Bestalde eta Iruñearekin jarraitu udalaren 2019ko egutegia dohainik banatuko da abenduaren 20an eta 21an udaletxean, Zibibox sarean, Txantreako liburutegian eta Gaztediaren etxean ere. Berri gehiago Iruñeari dagokionez. Udalaren apartamentuek 75 urtetik gorako 153 pertsona autonomo hartzen dituzte. Etxe bizitza izateko zailtasunak edo arazoak zituzten edo dituzten hiritarrak dira. Kaleratuak izan direlako edo bizigarritasun eskaseko lekuak zirelako haien etxe bizitzak. Atzo astelenarekin Joseba Xiron alkateak, Ester Kremaez zinegotzia eta udal korporazioko beste hainbat kideekin
Gabonetako bazkari bat izan zuten udal apartamentu hauetan bizitzen diren pertsona hoiekin. Topaketa anaitasunan izan zen eta 70 mahaikideek hartu zuten parte. Iruin herriko berriekin eta Iruñeko albisteekin bukatzeko hurrengo berria daukagu. Arkitektura eta memorian adituak diren Carme Pinos i Desplatekek, Stefani Endlichek eta Max Welchek erorien monumentuaren inguruko ideien lehiaketarako epaimaila osatuko dute. Ekimenaren xedea edo helburua lekua eraldatzeko eta urari erabilera berriak emateko proposamenak aurkeztea da edo jasotzea. Ideien lehiaketak epaileen eta hiritarren partaidetza izango du. Eraikina mantentzeko, erabat aldatzeko edota kentzeko eta ordezkatzeko esanahi berriak emanez espazio horri. Bigarren zati honetan, magazinaren bigarren bloke honetan, gaur ez dugu elkarrizketarik izango, bai ordea ipuin bat. Ipuin bat edo bizipen baten kontakizunea. Goazen! Gabonak iristen ari dira, baita Iruin herrira ere Olentzero gertu dago eta beraren inguruko kontakizun bat ekartzen dizuegu Josu Mendiaren eskutik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Orduan ipuintxo bat kontatuko diguzu. Bai, horrela da. Nahi duzunean. Amonarekin egon nintzen egun batean gogoratzen dut orain. Txikia nintzen aizpa bat nuen eta egun batean aizpat esan zidan Olentzeroa ez zen existitzen. Eta niretzat bomba handi bat zen, eta Amonaren etxera joan behar nuen, hartu nuen nire txerrindula, eta hirian zehar, zuzen, Amonaren etxera joan nintzen. Iritsi nintzenean, berak ja bere pasta bereziak prestatuta zituen, eta jaten nituen bitartean, kontatu nion bomba hori. Olentzero ez da existitzen, tontakiri bat da. Ez duzu kasu egin behar. Orain hartu zure berokia eta joango gara denda batera eta ikusiko du eta jarrituko dugu gure bidea, ikusiko duzu. Amona, ez dut bokatu, orain nire bigarren pasta, oso onak dira, kanelasko pastak dira, munduko hoberenak eta joan behar dut, bai, hala. Kotxea hartu zuen eta joan ginen herrian zegoen denda bakar batera. Herriaren izena zen Elkar eta ara joan ginen, Amona eta biok. Ni 8 urteko neska nintzen eta lerro handi bat zegoen, lerroan geratu ginen, Amonak hartu zuen billete, 10 euroko billetea eta esan zidan, ni joango naiz, kotxean egongo naiz, eta erosi behar duzu zerbait behar duen norbaiti. Zu pentsatu behar duzu. Eta ni bakarrik geratu nintzen, inoiz ez nuen egin erosketak nire kabuz. Amarekin bai, baina ni bakarrik, inoiz. Eta hasi nintzen buruan bueltak emanez, lagunak, familiak, elizara joaten ziren personak, eta dena pikutara botatzeko nengoenean, bapatean, nire buruan agertu zen Mikel Izkieta. Mikel Izkieta klasean nire ezkerrean dago, eta nik badakit berokia ez daukala. Zeren eta atsedenaldietan berak ez da joaten patiora neguan. Eta amak amak beti esaten ohar bat idazten zuen eta irakasleak oharra irakurtzen duen eta Mikel beti geratzen zen barruan eta gu kanpora. Bueno, ni lerroan nengoen eta nire billetea
hartu nuen indar handiarekin, eta jada aurrera joan nintzen. Aukeratu nuen beroki bat, beroki gorri bat, eta txanoarekin. Bai. Mostradorearen gana joan nintzen, eta mostradorearen atxean, neska atxekin bat, emakume atxekin bat zegoen, eta berak esan zidan, opari bat lagun batentzat? Eta ni lotxa esan nion, nire klasean badago Mikelentzat da. Kide bada, klasekidea da, ez dauka berokirik eta berarentzat egongo da. Berak zerbizariak poltsa batean sartu zuen, eta ni nire poltsarekin atera nintzen Amonaren gana. Amonak etxean bildu zuen opariak egiteko paperekin, eta oso ongi apaindu zuen, eta hartu zuen berokia, eta atera erori zen berokitik etiketa txiki bat. Amonak hartu zuen, eta bere Biblian sartu zuen. Eta, ja, ongi lotuta eta ongi prestatuta, joan nintzen Mikelen etxera. Ja, ilunpean geunden, iritsi ginen, bidean Amonak esan zidan, Erorentxerari gustatzen zaizkio sekretuak, ez dituzu kontatu behar horrelako gauzak. Eta iritsi ginenean, Mikelen etxearen aurrean, esiaren azpian eskutatu ginen Amona eta biok. Eta Amonak eskuarekin kolpe txiki bat eman zidan bizkarrean, eta aurrera Olentxero, zu hemendik aurrera Olentxeroaren laguntzailea izango zera. Eta ni taupada handierekin nire bihotzean, eskailerak igo nuen, eta utzi nuen nire berokia Mikelen atearen aurrean. Eta berehala korrika egin nuen, eta esiaren atzean Amonarekin geratu nintzen. Zirrara handia nuen, eta orain Amonak jarri zuen paketean Olentxerok Mikelentzat, Olentxero oparia da. Eta gero, orain dela 50 urte, horrelako zirrara sentitu nuen, eta orain jarraitzen nuen zirrara sentitzen. Eta ja, garai hartan ere, berriro entzun nuen Olentxera ez zen existitzen, baina ni ja esan nuen, erantzun nien Amonak erantzun zidan bezala, ez de tontakeri hutsa dela. Amona hil zen, bere Biblia hartu nuen, eta Bibliaren barruan agertzen zen etiketa txiki bat, eta han agertzen zen prezioa, eta prezioa zen 19,95 euro. Eta ni bakarrik, 10 euro eman nuen. Eta hau da, dena, bukatu da ipuina. Orduan, neskatxo baten, bizipena. Eso, neskatxoen bizipena, eta bizi osorako badauka bere bihotzean horrelako rekuerdoa. Bai, Olentxeroren opari bat eta Olentxero ezagutu zuen neskatxo bat. Bai. Askotan esaten da, zu gozatzeko, besteak gozatu behar dute zure hitzekin. Horrekin geldituko gara. Hori da. Eskerrik asko Josu etortzeagatik eta kontakizun polita hau ekartzeagatik. Ni uste nuen ez nuela kontatu behar, baina azkenean kontatu behar nuen eta kontatu dut ongi ikasita gabe, ongi ez eta egon gabe. Azkenean beste baten bizipena denez ez, bai. Esan dakoa, hurrengora arte eta gabon onak pasa. Baita zuek ere. Gero arte. Agur.
dugu gaurko saioa, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.